Geldatu! Solastu dezagun obiektu ezkutua gozokien museoan. Lagunduko aldidazu museoko obiektu ezkutu guztiak aurkitzen? Bai, ikaragarria. Prest al zaude? Bai. Lehenengo joan nahi dut. Noski! Itxaron. Mugitzen alda korrika. Ados, aurkitu dezagun obiektu ezkutua. Uste dut lehenengo obiektua aurkitu dudala. Zer iruditzen zaizu gozoki batzuk? Ona da, baina itzuli behar dut. Eba eta aita itxaroten ari zaizki. Kaixo, Steffi, lortu duzu. Eba, orain zure txanda da. Baietz! Goazen! Hurra! Haupa, algodoi azukrea gela! Algodoi azukrea, hori nahi dut! Ados, berdin zait! Zer iruditzen zaizu zuaitz txiki bat? Itxaron lehenengo obiektu ezkutua aurkitu behar dut. Bai, azkenean aurkitu dut, bai! Kaixo, Eba, lan bikaina orain zure txanda da, Steffi. Goazen. Makaroien gela, baina lehenengo obiektu ezkutua aurkitu behar dut. Ez hemen. Itxaron, kandelea aurkitu dut. Zer zu berriro, iez egin behar dut. Ondo eginda, Steffi! Orain nire txanda da! Nire txanda orain! Jautiketa ona! Opa, izozki gela! Obiektu ezkutu bat aurkitu behar dut. Izozki atseden labur bat. Bilatu dezagun etorri garena. Aupa, aurkitu dut. Ez dut uste denik. Hemen dago. Bai, aurkitu dut, bai. Kaixo, Eba! Steffi, asko gustatzen zai, egin dezaket berriro. Noski, zergatik ez. Aupa, gominola hartzi
Ai, itxaron, lehenengo obiektu eskutua aurkitu behar dut, zaila da, ezin dut aurkitu. Kaixo, Steffi, zure laguntza behar dut. Ongi, Noana. Ondo. Hemen nago, Eva. Bai, aurkitu dugu. Lan talde bikaina, Eva eta Steffi. Badakizu, zer iruditzen zaizu elkarrekin egitea, Eva? Ideia ona, etorri ona. Badirudi zerbait dagoela atzean. Kandela daukat. Steffi! Steffi, begiratu zure atzera. Jolastu besterik ez nuen nahi. Jai, azkena lortu dugu. Primeran aritu zarete, neskau. Piztu dezagun. Festa ordua da. Ara, ez, egin du crash. Izozkia, izozkia. Nork nahi du izozkia? Zer? Izozkia. Izozkia. Bai, izozki zapore asko ditut. Zein zapore nahi duzu? Hau nahi dut. Eskerrik asko. Zuretzat, fruta. Fruta freskoak. Zer? Frutak dira. Bai, hori da. Fruta freskoak. Askoz osasungarriagoak izozkia baino. Beraz, zergatik dira frutak izozkia baino osasungarriagoak? Frutek vitaminak dituzte azukre gutxiago dute. Eta hortzetarako hobeak dira. Zein goxoa. Begira ze goxoa den hau. Eta sandia mamitsua. Sandia pizka bat nahi nuke mesedez. Gozatu zure sandidaz. Eskerrik asko. Yummy! Hartu berriro zure izozkia. Fruta osasungarriak aukeratuko ditut horren ordez. Bazkal ordua. Gozoa. Inoiz ez du jakingo. Nire izozki osasungarria azukrerik gabe. Izozki osasungarria, azukrerik gabe. Izozki osasungarria. Izozki osasungarria. Izozki osasungarria. Bizkori bili eta erosi desagertu aurretik. Izozki osasungarria esan duzu? Bai, noski. Izozki osasungarria azukrerik gehitu gabe. Izozki bat nahi nuke mesedez. Zein nahi duzu? Hau mesedez. Aukera bikaina, Steffi. Txokolate siropea nahi duzu. Azukrerik gabe? Bai, mesedez. Jogurt postre freskoa eta gozoa. Jogurt postreak. Bai, hala da. Jogurt postrea bai eta fruitu lehorrekin. En gozoa. Jogurt postre hau izan dezaket? Noski.
osatu zure postrea. Zer da hau? Har ezazu berriro zure izozki azukrerik gabea. Zer gertatu da? Azukre gehiegi du. Oso gaizki egin dut. Fruta hauek benetan gozoak dira. Steffi, nola iruditu zaizu fruta postrea? Gozoa. Barkatu, Steffi, ez nuen nire izozkiarekin engainatu behar. Lasai egon, denek egiten dute utz. Gauza zuzena horietatik ikastea da. Egin ditzagun elkarrekin postre osasungarriak. Ideia bikaina. Betiko aukeratu mokadu osasungarriak lagunak. Ez egin sekula iruzurrik. Izan zintzo eta ikasi zure utzetatik. Zuek ere egarri zaudete, mutilak. Bai, benetan egarri naiz. Ni ere bai. Kaixo mutilak, ongi etorri nire Starbucksera. Opilak ditugu postreak, sandwichak, lastotxoak, edari batzuk ere baditugu zukuak eta kafea ere bai. Aurrentzako ez dago kafearik, aurrentzako kafea ez da onartzen. Eska dezaket? Aizu, banabanaka, nor da lehenengoa. Ni Ni naiz lehenengoa. Oso pozik nago nire jatetxearekin badakizu zer, zoaz zu lehenengo, mesedez. Txokolate edari bat nahi dut, mesedez. $1, mesedez. $1, hona hemen. Eskerrik asko, zure edaria prest egongo da minutu batean astindu lehenengo. Ondoren txokolate esnea. Opa, zein itxura ona duen. Orain doan nahazten dut. Ahaztu egin zait izotza. Ongi orain nahazteko garaia da. Ia bukatzen ari zara. Bai, edalia laster iritsiko da. Eta ondoren txokolate xarabe pixka bat, esne gain pixka bat nahi duzu? Esne gaina maite dut. Nik ere maite dut esne gaina. Nahi duzu gehiago? Bai, noski. Ondo da. Ondo dago horrela. Orduan gehiago nahi duzu? Eskerrik asko. Ez horregatik. Hau da inoiz ikusi dudan edari zikinena, esne gaina gehiegi. Eginda urrengo bezeroa, mesedez. Bai, nire txanda. Ongi etorri nire jatetxera, zer nahi duzu eskatu? Ba, nik nahi dut. Laranja zuku bat, mesedez. $1, mesedez. Ona hemen, $1. Eskerrik asko, 2 minututan prest edukiko dut, laranja ebakigailu hau jarriko dut beste bat. Hona hemen nahi duzu gehiago. Ez dago beteta, ez da nahikoa. Barkatu gehiago emango dizu. Zer? Barkatu nire errua, gehiago jarriko dizut, ongi beraz gehiago nahi baduzu. Nahikoa da, ala gehiago nahi duzu, beraz gehiago nahi duzu, nahikoa da, onkorduan gehiago behar duzu. Ala beste lastotxo bat behar duzu, ongi orain gozik zaude, ala 10 lastotxo gehiago behar dituzu. Ez, ondo dago. Ongi ez horregatik gustura lagundu du. Laranja zuku gehiegi zen. Zuk ere izan duzu arazoa zure eskaerarekin. Bai, hala da. Urrengo bezeroa mesedez. Nire ustez nire txanda da, marrubirabiatu bat, mesedez. Ezer hasi aurretik $1, mesedez egin dezagun zure eskaera orain azkar ongi az gaitezen marrubiekin. Orain blokeatuta dago. Ongi, beraz hau daukagu, baina lehenik marrubiak kopa barruan jarri behar ditu. Ongi nahikoa da, eta ondoren xarabe pixka bat ere behar duguan, esne gain nahi duzu. Bai, lastotxo bat, mesedez. Lastotxo bat nahi duzu? Bai, lastotxo bat, mesedez. Ongi, lastotxo gehiago nahi duzu, eta orduan gehiago nahi duzu. Ez, ongi beno, gaur baiezkoa izango da, beraz bai. Ongi nahikoa da, eskerrik asko. Zure lastotxoa ongi edorria da. Lastotxo gehiegi dira. Partekatzea bikaina da.
Aizu, Jaisonek akatz gehiegi egin ditu bere jatetxean. Bai, nire ustez bere lehen eguna da. Lagundu behar diogu Jaisoni. Hori ideia bikaina da, goazen Jaisoni laguntzera. Jaison, lagundu dezakegu zure jatetzearekin. Bai, benetan laguntza apur bat erabil dezake. Ongi etorri nire jatetzera. Norbaitek edariak nahi ditu. Norbaitek fruta nahi du, norbaitek postreak nahi ditu. Nik dut te onena. Oh, egarri naiz. Hau edari bat hartzeko leku bikaina dirudi. Kaixo, edari bat eska dezaket, mesedez? Bai, edari bat eska dezakezu. Zer nahi duzu, mesedez? Zuek daukazuen edari onena nahi dut. Ideia bat dauka, guztia elkarrekin nahaztuko dugu. Dendena nahaztu. Denok prest listo goazen. Ongi goazen denok, joan zaitezte sarabea sartzera. Bikaina izan da. Lan ona, lan bikaina eta hori nahikoa da, bai laranja zuku pixka. Aizu, hori oso ondo dago, denok. Ados orain nahaztuko garaia da. Bai, nahazi ezazu. Goazen. Ezin dut, itxaron edateko. Dirua, mesedez. Hemen duzu. Eskerrik asko. Ni ere bai, Zuk ere dirua nahi duzu, noski, hemen duzu. ni ere bai. Bai, hemen duzu. Are gehiago nahi du. Diru gehiago behar duzu, hartu dena, hemen duzu. Ados lagunok edaria prest daukagu, hasi gaitezen zerbitzatzen. Goazen. Ados. Oso, hau da bizitzan edan dudan edari honena. Eskerrik asko lagunak. Ederra lortu dugu. Munduko edari honena egin dugu. Eskerrik asko, nire bezeroak orain pozik daude. Ez horregatik. Ikus dezakezue denok talde lanak ametsa egi bihurtzen du. Beti lagundu elkarri.